Mixina marrau, nun zinen bart, errotapien, zetan, txoixtamarrabiltzen, txoixtamarrazetako, subetieko, subazetako, amina bihurtzeko, amina zetako, oluijan emateko, oluezetako, arrontzietieko, arrontziazetako, apesai emateko, apesazetako, sermonetieko, sermonazetako, guta mundu guzia salbatzeko. Osongi. Ta eskolan zeik estinu bien, señorita Soleekin. Ze kanta? Arroz con leche. Arroz con leche. Arroz con leche. Me quiero casar con una señorita de San Sebastián que sepa coser, que sepa bordar, que sepa bien la tabla de multiplicar. Con Osongi. esta sí, con esta no, con esta señorita me caso yo. Zien, berrogei alako sostakatik ibetzuk sumaak egiten. Dena laurri beteko. Eta zakien balioa iguele bati erdien egin zakien. Azala jendu, gio bestiati bi aldeta, eta bestiati hiru. Eta zakan behi zera. Nola karteakagatik behitzen da. Zazkan behi ez dakiniz nola izan zakien. Botatzen zien, berrogei zien. Botatzen zien lurria, eta gio famizinen hartzen, ba, igual, elkarren genien zeratzen zen, ez da? Eta bateki, mugutzen fanbizinen geniekoa, azpikoak mugutzen bazen, galdu egiten zen. Ez dakiz egiten da, kanoneko. Eta atxokaka nola zen? Atxokaka baloien, alako makil puntadunat, eta botatzen zinuen, lehenbiziko botatzen zuen, altzuben erdien, igual, zirkuloa temoren, ez da? Eta lehenbizikoek botatzen zuen, eta zuk aleenien bizinuen, ba, erdiro botatzea. Eta zeinek eta erdiro botatzen zuen, harrakira zen zuen. Gendurti. Eta txirrintxonketan? Txirrintxonketan gurdila bakizu. Enteitzan hori dugutzen zuen. Irugutzen zuen gio, nola zen dira? Enteitzena sartzen zena, zer duen ura. Jondagilagoa. Jartzen zen, bat, endeitzen, goien, bi gauzai heldutat, ez da gizi izan azakio. Irugutzen ziren gurdilek iruzulaz, da? Tordu ben, usterrien sartzen zenien, haixoketatzen duen ura. Zi izan azakan, ez gogoratzen. Jartzen zinen, igual lau bosei laun, gurdilen atzit, eta bat aurrien harri helduta, ententza. Ura bota hastia nahi. Ura bota hastia, eta bako zuzeitzen zuen, motiko ziren, bastante peligrosos. Harri beharri. Harri beharri, zeran, gurdilean atzien, tordu ben. Txirrintxonketan egiteko, pom, harri jarren ginen da. Goientziona, salto harri egiten da, minaten. Oezen txirrintxon. Zer kantatzen zen? Txirrintxonketan. Minutonketan. Norraldiko, ez? Bai, eta goientzionak esan gizuen norraldiko. Ja, jaztu kontuko ik. Gio, nola zen? Gasko jolastuta. Plazan ilitzen ginen, Peñueloa jarri. Gallinita ziega. Bai, mendibiltzen ginen. Gallinita ziega. Harrapatzia. Gio, balon prisionero. Bi aldetan jarri, eta balona botatzen da. Jotzen zion nahi, hilik. Lurrien. Fuera ura. Eta zen bi ekipo bezala, eta nor gelitzen zen jende gehiago horreki harrakita azten zuen. Gio, lurrien zer da harrikiak ibiltzen nina? Txingekan. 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 Tiza zuri betegi. Bueno, testak nizare jo. Eta nelakan nola zen? Nelakan. Zuzatzen dugu zingol estarbi beti sartuko tenzinela. Ez bilezeko. Begoi da, ala da. Eta pote-potea tantzekoa. Harrapatuen bizit. Anelakan guaiken okerra harrapatuen behar izaten zuen, ez da? Anelakan behi. Pote-potea ez ikustiak ineko. Behi anelakan zera zen harrapatu. Behin baino jotan estarbi beti sartu eta atatzen baga biletu ebegetu. Orduan, kieto. Artxalde guzia. Estarbinen sartuta. Bata ginen lakuntza zinean, minetzion zinean, gano. Eta bata ginen lakuntza guminzet
Karo, neskate faten ginen, eta mutikoak ebe, bine, igual jartzen ginen, bakutze mutikoak aldeatzen eta gu bestia. Eta gogoratzen ez, lakuntza gidutzen ginen pikia, ez da gizan gati, pikia oten zen. Eta gogoratzen ez, zine haitu behinean, gumintzen, haitu behinean ja pelikula, eta hartzen ginen listo, xo. Lakuntzarrak, bestela, segitzen zu mugaino. Eta muga harrapatzen ginen baina ja libre ginen. Baina, mugaino listar bat ez, dela arzetioz ematen zituen. Karo. Pelikula etxu baino, zirba faltata. Ja, itzia dau, guazen, dilunpetan atatzen ginen. Zilotea egon behar. Zati ematen zituen, Dios. Eta batzuten deskudetzen ginen, eta zinea izen zen, eta jode guai fanean, eta haste ginen, kanton nura harrapatzen ginen, goratzen zaiztu gura, zinen. Eta listertan azte ginen, eta lakuntzarrak atzetik, jo, egiten zion genia. Hoi izaten zen, Arbizun ondo zen zinean, zuen zagoratzen? Ni behin efaten nintzen, txikinan nintzen, gogoratzen dizu. Uste dut, Elizan bidez montatuko zerbait Don Maria, zen. Maria, Don Juaneko ez da diseina montatuzikoen da. Izaten zen, salakik iber, zerako bazterretxeko, estankoko, nola Maribita Juan Bose bizi, eskaniz dago. Txortan izaten zen, horraten zen lokal bat, eta hor jartzen zituen pelikule. Hor ez dago, anekdota bat ez dauten hor, Leona norrekin, ikusi izakala pelikula eta... Ez dakit, Bueno, hoi asko dana, Metro Goldis, Nahiarroko Leonora eta guazen eman dira ikusi izakat eta ez. Jo, baitare, naguzinak lan zei jendetan, guk edutu ginen temporada luzia, eskoletan, oten zen esaten ginen, berko plantan sotan esaten ginen. Modatzen za? Esotano. Orduan, claro, esotanoa sartzeko eskolak izartu bezinen. Baina, claro, azte punten itxiko oten zen, oez, oberba sartzen zinen, o eskola sartzeko sotanote sartzen zinen, behitare. Jo zuluan, kanpotik zuluen, eta sotanura zen, lomaz dena zen, ilunpeta, eta zion beste txarrik egin beste gutzo den, egurre, denetatik, ezikina. Posan, aneaten ginen baden gutako tokila eta agontu, eta, uste dit, nole manen ginen baden argi ezagin, ematu manen ginen baden, argi egiteko, anoaten ginen atxalde guzia. Baten ginen lombre entxau, tote eren batzuko aste ginen baden, erdinen jarri, eta deno jaten, anoaten ginen. Orduek eta orduek. Izketan, alon. Izketan, alon. Gu imaginazioa, ze hitzekete ginen baden, bella. Ai, ez tuketen, beti txaurak egik, gabet ez dakizer. Lombre entxa eta joan anian, bat ez ere lombre entxa, zen txutxe guztik orte osten dituen, paga, bospesta, gutxo horrek horretzen ez ni. Ozen zen dituen, ez da gizema flash, ez da gizema regaliz, txiklie, kromuek, ez da ginolako tonusa, karabilos top, ez da gizema. Eta hemen hau zen, kristo bat ditu. Estinetan eta ginen, etxabiko pizkita, zen ginen, da xurukatuik, etxabira jatek ginen, guardia guztiak. Eta bueltakoen, guartzen ginen, detik nazioan, bizikleta bat, derroda pentsetu, bakaramatik izkutzen zion. Etxarriarrak? Ez dakiu, etxarriarrak, arbizuarrak ez dakiu. Eta bizikletu bera eskumen hartu, etxarrira onesitzo, eta konpontzea da, eta dio, mikapot etxa. Bueno, han izitzen eitzen beko karriken. Eta han hiltzen ginen grupoetan jolasia, hasita gu gazteenak, aitzi berdan igazteenak izenik, haik eta aintzan eta igortxo eta aita haino denak, edatarte guzti hortan, hiltzen ginen pote-potea. Eta balon zahar bat hiltzen zen, arri ostiko jo, eta beste hainako guzik estali egin ginen da. Dena gopatu bizion, eta harrapatzen ziluen eran, pagatzen zenak, bestigoten ginen espia. Beia, bakarren matatzen da zen, txokon bat ziti, eta txuguen harrapatzen. Tokatzen zari joan arrez, pote harri behixe, golpea den zin, denok libre behixe. Eskapo eta estali behixe. Eta bezen, gehiena hiltzen ginena, guguetan, uden. Gogoratzen dutena da, hemen ehatzek aldien da leku bontan, eremu bontan. Nela honekin eten gituen etxolantzeko batzuk, txikio ginela, guain igaztiega, begia pixke txikixo ginela, eten gituen etxolantzeko batzuk, bakoitzek beharren kuadrileakin, beharren lagun multzuakin, taldeakin. Eta onduen eten gituen batzeantzekoa, lanatzen ginen patetak, porrubek, aldin gituen gauza guztiek. Eta ikastolatik atatzen ginen etxarritik, etortzen ginen autobusakin,
eta detergentien botien sartzen ginen utxa, eta arbitzutik hasita ontzun etortzen ginen, 6-7 urteekin. Eta emozionatuik, dena herriatzen nuen, ez, gui fruituen esperantzorrekin, aberatatzen ziren zen, eta etzen hostiaik atatzen, zegatik hemengo lurra, ez da kalidetezkoa.